Eta itxaron ondoren, fedea etortzeko, ba, itxura oso honekin geratu gara, eta bueno, pozik bai, goguekin be bai, saltzeko goguekin be bai, bueno, azki ez gara oso kapitalistak, baina bueno, azkenean geure kulo hori ordaindu behar dugu, eta, bueno, eta hori. Eta hori, ba, gure intentzia zen, ba, presentazio modun ateratzeko ba, maketa moduko bat, baina jendek erostea eta esatea, ba, joder, ba, maketa izateko da oso landuta, diseinu aldetik da oso potentea, eta nire ustetan duen maitzak ingatu da oso, oso oso gustora. Nik uste, da, pentsatzen duela, ba, hemen dipostu urteare maketa hartuta, esan du, joder, ba, landuta dago, da, da, gure gustoka. Ba, hori, prinsipioz, ba, gure presentazioa emateko eta intentzioa hori, hori zan. Hau CD amaituta gero, konturatu garena da, guzina dorkin dugula danok, bai baterian, bai abesten, igual apur bat ikasi dugu abesten ez da, eta akorro batzu egiten tai, eta hori igerriko da laurengo CD baten, eta kontzertuan me bai. Osa, jendeak igual entzungo ditu CD-ko zazpia bestiak, eta bestak entzuterakoan eta bi bertzin joko txuan dugunak bai, osa, diferentzia nabarmentzen da, landuagoa, ba. Profesionala bat, ez da eta kainero. Maketa ezen egin zen nik jarri behar, eta gero, bazta, Facebooken da beti, ba, kilagoea rock, gora, rock bera, eta azkenen, ba, ibonek esan zen, ez? Diseinatzai, emaso menos, ba, rock, da, diseinu baten jarri zen, ba, rock itza izan azkenean, Diseinuan, da, rock itza, hau, diseinuan, denbora guztian. Zedean, bertan dago hortan, rock, gero portadan bebai, klaua rock, barruen bebai, gero beste red rock, ez dakizero, oza da, da dana, horti ba dana. Hori da, grabazin jorako, sabut akataren laguntza izan dugu, eta azkenean hori da, lagunen artien, konfiantzaz, gauzak oso guztuak egin ditugu, eta beste biro bat. Hori da, beste giro bat egin ditugu. Da, biro egokia, grabatxeko hori. Errea zan bebai, estudian, hori, ez tala normala ja. Ya, eta haidan, bai? Bai.